Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berria albistegira. Gaur maiatzaren 18a da, asteazkena. Hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. E28 plataformak elkarri laguntzeko eta zaintza transfeministako sare bat sortzeko deia egin du LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunean. Natur klima mugaz gaindiko proiektu amaitzeko Bertiz, Jaurerriko eta Urbasandiko parke naturaletan jarduketak egingo dira klima aldaketara hobeto egokitzeko. Iruñeko udaleko alderdiek eztabaidatu dute lehendakaritza batzordean, ikerketa batzordea sortzea ahalbidetuko duen araudi aldaketa. Landaremuko gazte gehiena pozik daude beren herriko bizimoduarekin eta etorkizunen bertan bizitzen geratzeko asmoa dute. Burutain eta arraitzeko bendetako saiesbideak Iruñerrian eta Aran mugakidetan datozen urteetarako proiektutako jardueretako batzuk. Nafarrok Espainiako batez bestekoa baino 146% gehiago inbertitzen du mendekotasuna duen pertsona bakoitzeko. Amaiur ikastola ikastetxe publikoko gimnasioko komunak eta aldagelak eraberritzek 137.243 euroko kostua izango du. 100 pertsona baino gehiagok parte hartu dute Iruñeko zeremonia del Rio ekitaldian Egipto herriaren nazioarteko unean. Kuadernaketa eta serigrafiako udal zentroak 22 urteko ibilbidea bete du. Kontratupean enplegarritasun arazoa dituzten pertsonak gaituz. Iruñeko udalak berriz ere eginen du udal kanpaina San Ferminetan eraso sexisten hartako konpromisoa erakusteko. Herriberriko antzerki jaialdiak zuzendaritza artistikoa estrenatu du programazio parekidearekin eta musika dantza edo zirkuko 2018 emanaldirekin. Iruñeko alkateak Taupadak dantza eskolako ordezkari bat hartu du zeren bi talde sailkatu ditu munduko hip-hop txapelketarako. E28 plataformak elkarri laguntzeko eta zaintza transfeministako sare bat sortzeko deia egin du LGTBIQ+ fobiaren aurkako nazioarteko egunean. E28 plataformak elkarri laguntzeko eta zaintza transfeministako sare bat sortzeko deia egin du LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunean. Plataformatik faxismoari eta gorroto diskursoi ahotsa ematen jarraitzen duten komunikabideak salatu dituzte. Iruñeko udaltzaingoa lankide batek jasandako eraso homofoboagatik eta Iruñeko udala LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunean salatzen dituzten erasoen aurrean erantzunik ez izateagatik. Natur klima mugaz gaindiko proiektua amaitzeko Bertiz, Jaurerriko eta Urbasandiako parke naturaletan jarduketak egingo dira klima aldaketara hobeto egokitzeko. Ingurumenak bultzatuta 2019-tik espezie inbaditzaileak desagerrarazteko lan eginda, fauna eta flora aztertu eta zerbitzuak eta azpiegiturak hobetu. Interreg Poctefa Natur Klima mugaz gaindiko proiektuaren azken mintegia eginda Iruñan. 2019an hasi zen Nafarroko Gobernuko Landagarapeneko eta Ingurumeneko Departamentuaren gidaritzapean, Pirinioen bi aldeetako naturguneak kudeatzeaz eta gobernatzeaz arduratzen diren erakunden arteko lankidetza areagotzeko helburuarekin. Klima aldaketara hobeto egokitzeko, sustatzeko eta egokitzeko. Proiektuaren jarduketa agertoki nagusia Bertizko Jaurerriko eta Urbasandiko Parke Natural Nafarrak Pirinio Atlantikoetako itsasertzeko gune Atlantikoak eta itsasokoak eta Pirinioetako Parke Nazionala izan dira. Bertzea bertze faunari eta florari buruzko azterlanak eta jarduketak egin dira, landare espezie eksotiko inbaditzaileak desagerrarazteko esku hartu da. Landaketa zehatzak egin dira eta zerbitzuak eta azpiegiturako hobetu dira. Enklabe horiek klima aldaketara egokitzeko erreferentziazko naturgune bihurtzeko. Orain amaitzen ari den mugaz gaindiko lankidetza ekimen honetan, honako hauek hartu dute parte. Nafarroko Ingurumen Kudeaketa eta Lurzoruaren eta Etxebizitzaren Nafarroa Sozietate Publikoak Nasubinza, Pirinioetako Parke Nazionala eta Frantziako Pirinio Garaien Departamentuko Bigor Pirines Elkartea, Miarritzeko Itxasoaren Zentroa, Akitaniako Berrikoa,
eta Nafarroko Gobernuko Landa Garapen eta Ingurumen Departamentuan. Foru komunitatean batez ere Bertizko Jaurerria eta Urbas Handia Parke Naturaletan egin dira jarduerak, parke hoietan florari eta faunari buruzko azterlanak egin dira, klima aldaketei dagokionez. Urbasaren kasuan geologia eta arkeologia ondarea ere aztertu da, ondare horren balioa nabarmentzeko eta haren konservazioa hobetzeko. Bertizen Prunus lauzorasus, Fallopia, Palmera, Kakide Virginia eta Paulonia, Tormentosa bezalako landare espezie exotiko inbaditzaileak desagerrarazteko eta kontrolatzeko esku hartu dira. Espezie horiek koloniza ez daitezen gaztainondoak eta baso autoktono beste espezie autoktonoak ere landatu eta ere indira. Era berean iraunkortasun irizpideak aplikatzeko ekintza bat garatu da. Urbasa nabarmentzeko da ure ederra naturre reservan gauzatutako jarduketa. Erreserba hortako tobek ingurumen baldintza oso delikatuak behar dituzte sortu eta konserbatzeko. Bertan, bizitariak ibilbide jakin batzuetatik zuzentzeko eta bide zidorretatik ez irteteko azpiegiturak jarri dira. Iruñeko udaleko alderdiek eztabaidatu dute lehendakaritza batzordean ikerketa batzordeak sortzea ahalbidetuko duen araudi aldaketa. Honek ekarriko luke Navarra Suma koalizioaren intereserako udal baliabideen erabilera ikertuko duen batzorde berezia sortzea. Iruñeko udaleko alderdiek asteartean eztabaidatu dute lehendakaritza batzordean ikerketa batzordeak sortzea ahalbidetuko duen araudi aldaketa. Honek ekarriko luke Navarra Suma koalizioaren intereserako udal baliabideen erabilera ikertuko duen batzorde beresia bat sortzea. Ekimena EH Bilduren 7 boturekin, PSNren 5 eta Geroabaiko 2 zinegotziek babestu dute, maiatzaren 8ko osoko bilkuran maila alkateak udal idazkariak egin beharreko txostena falta zela argudiatuta eztabaida eragotzi ondotik. Idazkaritzaren aurrean eskaera formalizatu ondoren, araudiak ezartzen du alkateak 15 egun baliodun dituela ezoiko osoko bilkurarako deia egiteko eta egin ezean urrengo 5. egun balioduneko eguerdian deituko litzateke automatikoki. Landa eremuko gazte gehienak pozik daude beren herriko bizimoduarekin eta etorkizunean bertan bizitzen geratzeko asmoa dute. Horrela ondorioztatzen da Nafarroako Gaztiraren Institutuak inguru horretako balioak, praktikak eta ohiturak aztertzeko egin duen gazteak eta landa ingurunea azterlanean. Landa eremuko gazte gehienak pozik daude beren herriko bizimoduarekin eta bertan bizitzen ikusten dute beren burua etorkizunera begira. Horrela ondorioztatzen da Nafarroko Gazteriaren Institutuak ingurune hortako balioak, praktikak eta ohiturak aztertzeko egin duen azterlanarekin. Aztelan hori urtero egiten dituen txosten monografikoen parte da eta telefonoz egindako 600 elkarrizketen bidez egin da. 10.000 biztanetik beherako udalerretan bizi diren 16 eta 30 urte bitarteko Nafarroko gazteen artean. Nafarroko landa eremuen pixkanakako exodoa aspaldidanik gertatzen ari denez, inkesta honen bidez foru gobernua gazte hoien errealitatera hurbiltzen ari da fenomen hortan laguntzen ari diren ingurua barrak identifikatzeko eta gazten iritziak eta jarrerak ezagutzeko. Landa inguruneko egunerokotasunarekin eta etorkizunerako itxaropenekin zerikusi duten alderdiei dagokionez. Lasaitasuna 147.6, herrietako biztanleen arteko tratu hurbila 128.1 bata, naturarekiko hurbiltasuna 109.3 eta segurtasuna 104.5 dira landa eremuetako bizitzaren aldeko puntu gisa elkarrizketatutako personek gehien nabarmentzen dituzten faktoreak. Herritarrentzako zerbitzu puntuatuenei dagokionez lehen hezkuntza 10-8 puntu, telefonia mugikorraren estaldura 7.9 puntu, interneteko estaldura 7.7 puntu eta jatetxak eta ostalaritza 7.6 puntu daude. Guztira landa inguruneko gazten gogo betetzea positiboa da oro har, balorazio eskalaren 7.5 puntutik gora.
nabarmendu behar da, aldeak daudela, 100.000 biztanletik gorako eta 100.000 biztanletik beherako udalerrietan bizi direnen artean, eta azken horietan nabarmentzen dela, gazten artean gehien herritarrei hainbat zerbitzu ez ematea. Bertzalde joan etorrietan distantzia handiak daude eta kudeaketak eta erosketak egiteko garraio publikoarekiko eta pribatuarekiko mendekotasuna dago landa inguruneko gazten artean. Neurri txikiagoan faktore negatibo gisa nabarmentzen dira alaber, gaztentzako aisialdi alternatibarik eza, merkataritza eskasa, lan aukerarik eza, eta biztanle guztiek elkar ezagutzen duten ingurunetan gertatzen den gehiegizko kukurrukoa eta kontrol soziala. Burutain eta arraitzeko bentetako saihesbideak Iruñerrian eta Aran mugakideetan datozen urteetarako proiektatutako jardueretako batzuk. Tiritza kontseilariak eskualdeko alkatei errepiden laugarren gida planean sartzea aurreikusten diren 70 proiekturen berri eman die. Nafarroko errepiden laugarren gida planak 70 hobekuntza eta handitze jarduketa inguru aurreikusten ditu Iruñerrian eta Aran mugakidetan datozen urteetarako, eta 270 milioi eurotik gorako inbertsioa beharko dute. Aipatzekoak dira Iruñako ingurabidea, PA-30 egin litezken 10 jarduketa eta bereziki, Olatz eta Ezkabako tunelen artean eta Sanduzelai eta Landaben artean, 7 kilometro berri bikoiztea, 36 milioi euroko kostuarekin. Aipatzeko da tarte horietan 30.000 ibilgailu inguru ibiltzen direla egunero. Iruñako ingurabideak alde batera utzita errepide plana beste proiektu batzuk jasotzen ditu, ala nola, Olabe, Burutain eta Arraitzeko bentetan saihesbideak eraikitzea 121 errepidean, Ororbian, 700 errepide nazionalan edo Arraitzen 4.230 errepidean. Arazaingo lotune berria bikoiztea, Arazaingo lotunea hobetzea ere. Nafarroak Espainiako batez bestekoak baino 46% gehiago inbertitzen du mendekotasuna duen pertsona bakoitzeko. 2021ean 1429 pertsona gehiagori aitortu zaien mendetasuna eta 11,6 zerbitzu gehiago eman ditu. 2021 ha sido un año muy positivo. Nafarroak Espainiako batez bertzekoa baino 46% gehiago inbertitzen du mendekotasun duen pertsona bakoitzeko. Horrela adierazi du Mari Carmen Maeztu Eskubide Sozialetako Kontseilariak eta Inez Frances, pertsonen autonomiarako eta garapenerako Nafarroko Agentziako zuzendari kudeatzaileak. Aurkeztu duten Nafarroko mendekotasunaren arloko urteko azken balantzean. Bertan jasotzen denez, 1.489 pertsonari eman zaien mendekotasunaren aitorpen 2021ean, eta zerbitzok 111.6 handitu dira. Zehazki, 2021ean Nafarroko Gobernuko Eskubide Sozialen Departamentok 8.300 pertsonari egin dien mendekotasunaren balorazioa. Zifra horrek markatzen du orain arte erregistratutako maksimoa eta 2020an baino 111.6 balorazio gehiago egin ditu. 2015 eta 2006 artean erregistratukoa baino azkunde handiagoa, 125.9. Horren ondorioz, Nafarroa mendetasuna aitortu zaien personen kopururik altuenera iritsi da 2021ean, 17.044 persona guztira. Banaketari dagokionez, mendeko moderatuen balioespena dira gehienak 124.9 2021ean, eta ondoren, mendeko larrien balorazia 110 eta mendeko handienak 120.3. Bertzalde mendetasunaren balorazioaren batez besteko denbora 2017tik legeak ezarritako 3 hilabeteko minimoren azpitik dago. Azken urte honetan aurreko urteko beheranzko joerari eutsi zaio. 2020an 2.86 hilabeteko itxaronaldia izan zen eta 2021ean 2.32 hilabetekoa. Amaiur ikastola, ikastetxe, publikoko gimnasioko komunak eta aldagelak eraberritzeak 137.243 euroko kostua izango du. Obrak udako hilabeteetan egingo dira ikasturte berriaren hasierarekin prest egon daitezen. Iruñeko udalak 137.243 euro inbertituko ditu Amaiur ikastola ikastetxe publikoren gimnasioko komunak eta aldagelak eraberritzeko.
tokiko gobernu batzarrak, Noa Bimant SLI esleitu dizkio zenbateko hortako lanak eta bi hilabete izango ditu obrak egiteko, ikasturtea hasteko amaituta egon daitezen. Zehazki eraikinaren beko solairuan, gimnasiaren ondoan dauden, bainugelak eta aldagelak berritu egingo dira. Irisgarritasun araudira egokitzeko eta baldintzako betzeko. Obrek bi komun blokeri eragingo diete, dagozkien aldagelekin bata gizonezkoena eta bertzea emakumezkoena. Bai eta begiraliaren baino ere moari ere. Komunetako bat egungo irisgarritasun araudira egokituko da, 1986an zentro eraikizenean ez baitzegoen indarrean, desgaitasuna duten personek erabilial izan dezaten. 100 pertsona baino gehiagok parte hartu dute Iruñeko Zeremonia del Rio ekitaldian, Hijito herriaren nazioarteko egunean. Gazkalo Nafarroko Hijitoen Elkarten Federazioko Hijitoen Idazkaritza Fundazioko SOS Arrazakiriako Hijito Pastoraltzako Nafarroko Gobernuko Osasun eta Hezkuntza Departamentuetako San Adrian Gizarte Zerbitzuen Mankomunitateko eta Francisco Javier Sainz de Oizako Aur eta Lehen Hezkuntza Ikastetxeko Ordezkariak Adriana Maldonadorekin eta Europako Parlamentuko hainbat diputaturekin biltzen ari dira maiatzaren 16-18ra. Lan saioetan Nafarroko pobreziaren, gizarte bazterketaren eta diskriminazioaren aurkako politiken egoera aztertzen ari dira, Hijitoen kasuan bereziki. Eta era berean honako hauen erronkei aurre egiteko proposamenak aztertu dira. Eten digitala eta hezkuntzakoa, langabezia arrakala, etxe bizitza eskuratzeko arrakalak eta osasunaren, diskriminazioaren eta antitanismoaren adierazleak, pandemiak eragindako albo kaltengatik larriagotuak. Gainera, Europako Parlamentuak Hijitoei buruzko Europako politikak aztertzen ematen duen astebeteko Romani topaketarekin batera izan da. Izan ere, maiatzaren 16an egun honetan gogorazten da 1944ko maiatzan, non gauez emakume Hijito gehienak eta gizon Hijito batzuk Auschwitz Birkenauko erromatar sekzioan SSI aurre egin zieten exekutatuak izan ez zitezen. Koadernaketa eta serigrafiak udan zentroak 22 urteko ibilbidea bete du, kontratupean enplegagarritasun arazoak dituzten pertsonak gaituz. Herritarren gaietarako batzordeak artea eta ofizioa uztartzen dituzten tailerrak bisitatu ditu gaur, diseinu grafikoa, packinga, estampatua eta seinaletika. 14 pertsona, 12 parte hartzaile eta gainbegiratze lanetan 2 pertsona, Iruñeko udalaren enplegu sozialeko programaren koadernaketa eta serigrafian ari dira lanean, hoietatik 9 San Pedroko monasterio zarreko lokaletan eta 3 Iruñeko udal artxiboko bulegotan. Talde paritarioak dira, hau da emakumeek eta gizonek berdin osatzen dituzte. Ikasleek 50 urte inguru dituzte eta kontratupeko ofizio bat ikasten lan egiten dute lanean ari diren bitartean, beti ere arduradun baten eta ofizial baten ikuskaritzapean eta gizarte langile baten laguntzarekin. Kideak gizarte zerbitzuetatik datoz. Iruñeko udalak berriz ere eginen du udal kanpaina Sanferminetan eraso sexisten aurkako konpromisoa erakusteko 50.000 euroko aurrekontuarekin eta azken ibeti azke Iruñea eraso sexisten aurka konprometituta lelopean esparru horretan eskuragarri dauden baliabide guztiei buruzko informazioa emanen du. Iruñeko udalak beste behin erakutsiko du eraso sexisten aurka duen konpromiso aurreko jaietan egindako kanpaina berriz kaleratuz. Helburua da herritarrei hirian dauden baliabidei buruzko informazioa ematea eta interesa dutenen eskura jartzea. Oraingoan kanpainak uztartu eginen ditu herritarrek dagoeneko ezagutzen dituzten elementuak eskugorriak esaterako eta udalak esparru horretan egin dituen azken ekintzen identitatea. Aske, ni beti aske, Iruña eraso sexisten aurka konprometitua leloari jarraipen emanez. Kanpaina hori egiteko aurrekontua 50.000 eurokoa da eta azkeneko Sanferminetan izan zituen baliabide personal eta instituzionalak izanen ditun. Kanpaina honetan herritarrei jada barneratuta dituzten zenbait elementu mantendu dira ala nola eskugorriak eta dagoeneko publikoarentzat ezaguna den lelo horrekin uztartu dira zeina indarkeria sexistaren aurkako
emakumeen plataformarekin adostuta, sortu baitzen eraso sexisten aurka eta emakumeen indarkeriaren aurka borrokatzeko. Irudi hori 2020an argitaratu zen, baina ezin izan zen Sanferminetan erabili bertan bera gelditu zirelako. Orain kanpaina berritzeko aukera ematen du eta aldi berean hiriak erasoen aurka duen konpromisoaren mezua ez ezik emakumeen ahalduntzearena ere zabaltzen du. Herriberriko antzerki jaialdiak zuzendaritza artistikoa estreinatu du programazio parekidearekin eta musika, dantza edo zirkuko 2018 emanaldirekin. Caja Flotante eta Boga Boga Nafarrako konpainiak aukeratu dituzte Herriberrin eta Beiren bilan egoitza egiteko. Herriberriko antzerki jaialdiaren 23. edizioa uztailaren 15tik 31ra bitartean ospatuko da. Zuzendaritza artistiko berri batekin lehen aldiz bi emakumeko osatua, Ane Picasa eta Maria Goirizelaia, eta disiplina anitzeko programazio batekin, non musika, dantza eta zirkoa antzerkiaz gain uztartuko diren. Jaialdian artista gazteak eta nazioko eta nazioarteko artista finkatuak bilduko dira. Aitana Sánchez Gijón aktorea edo Cesar Brie zuzendaria bertzea berte, Nafarroko hainbat konpainiarekin batera. 2022an egingo den jaialdiak azken bi ediziotan pandemiaren ondorioz izan diren murrizketari gabe, artista gazteak eta nazioko eta nazioarteko agertokietan izena duten artistak eta Nafarroko konpaini ugari elkartuko ditu programazio baten inguruan. Herriberrik guztira 2018 emanaldi eta 2022 ikuskizun programatu antolatu ditu. Hoietatik 11 emakumeek sortu, idatzi edo zuzendu dituzte, 9 Nafarroko konpainienak dira, bi nazioartekoak Bolivia eta Mexikotik, bat inklusiboa eta bat euskerazkoa familientzako. Gainera jaialdiak bi arte egokitza izanen ditu, bakoitza bi erakusketarekin eta hainbat Herriberri esperientziarekin. Alaber, Pako Gamez antzerkigileak agertoki bat buruaren barruan antzerki idazketarako laborategia lantegia emanen du. Eta artistekin, kazetariekin eta Nafarroko konpainekin egingo diren topaketak mantenduko dira. Lehiaketak gune berriak ere baditu bertzea bertze Herriberriko Ronda del Castillo, La Nevera eta Tafallako Kondearen Parkea La Kabari gehituko zaiona, Herriberriko Jauregia, Turismo Bulego Ardoaren Museoa, Herriberriko Kulturetxea, Carlos Hirugarrena Nafarrokoaren Plaza, Ezpeleta Jauregia, Beireko Kulturetxea eta Tafallako Kulturgunea. Rebeka Esnaura Kultur eta Kirol Kontseilariak Ane Picasa eta Maria Goirizelaia Sariketako arte zuzendariek Oier Zuñiga kartelaren diseinatzaileak eta Lorenzo García Etxegoien Nafarroko Gobernuko Kultur Ekintza Zerbitzuko zuzendariek aurkeztu dute baluarten. Herriberriko 23. antzerki jaialdiaren programazioa. Iruñeko alkateak Taupadak dantza eskolako ordezkari bat hartu du, bi talde sailkatu baitira munduko hip-hop txapelketarako. Taupadak 2020an sortu zen Fran Txamorroren eskutik eta gaur egun 13 eta 18 urte bitarteko dantzariek osatzen dute. Iruñeko alkateak Taupadak dantza eskolako ordezkaritza bat hartu du udaletxean. Izan ere, bi talde sailkatu dira Fenixen egingo den munduko hip-hop txapelketarako. Bertan izan dira Fran Txamorro koreografoa eta eskolaren sortzailea Uxua Hernández eta Fernando Aranguren gazteria eta kirol zinegotzi berezia. Munduko txapelketarako bi plaza horiek Taupadak lortu zituen pasaden apirilaren amaierako hip-hop txapelketa batean Barcelonan 30 dantzari gazte baino gehiagorekin aurkeztu zen herrialde osoko talde eta konpainekin lehian. Estatu Batuetako munduko txapelketarako sailkatu ziren Varsity modalitatean irabazi eta Megacrab modalitatean bigarren geratu ondoren. Taupada finantziazioa bilatzen ari dira orain, eman aldien eta crowdfunding linea baten bidez bidai hori egin alizateko eta Nafarroa eta Espainia munduko hip-hop txapelketaren ordezkari izateko. Taupada 2020an sortu zen Fran Txamorroren eskutik eta gaur egun 13 eta 18 urte bitarteko dantzariek osatzen dute taldea.
Lehen urtean, hiriko dantza txapelketa nazionala irabazi zuten megakrep modalitatean eta absolutuan. Orduz geroztik hainbat eszenatokitan joal izan dute, nazionaletan zein nazioartekoetan. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte.